Kaixo lagunok! Bueno, bueltan gara beste urte batez, goazten amabin sartuta gabiltza. Gaur argazki saioa egiten ari gara, bihar udako abestia grabatuko dugu, eta ja ate joka ditugu grabaketak. Bai, aurten gaina basakabi aldaketa batzuekin dator. Maitanek zuzendari bezala beren maitanekeria batzuk egingo ditu, eta bueno... Haze arazo bat. Bai, kide berri asko torriko dira. Beraz, ezagutu nahi dituzue? Hementxe bideoa. Kaixo, ni Leire Núñez Larrea naiz, Andoaindarra naiz, eta Amaren pertsonaia interpretatzen dut. Eta laster ezagutuko duzue? Bueno, kaixo guztioi, Jon Alonso naiz, Ibartarra, eta 12. denboraldi honetan roke izango naiz. Itxura aldetikan ikusten dozue, mutil berezia. Ezagutu nahi badozue pizkat gehiago, ikusin biako dozue. Kaixo lagunok, Ainhoa eta Bullo naiz, eta aurten goazenen Karla izango naiz, golf klubeko neskarik guaiena. Kaixo, ni Luken Urruzmendi naiz, gaizka izango naiz, eta gaizka, pertsonai... kuriosoa. Espero ez zuen gustoko izatea denboraldi berri hau eta irrikitan nago elkar ezagutzeko. Agur! Kaixo denoi, Josu Iriarte nauzue, aktore iruindarra eta Ekaitz izango naiz, goazeneko 12. denboraldi honetan. Eta, Ekaitz etorriko da pixkat gauzak nastera esango dugu. Kaixo, nire izena Jan Pinto da, aurten Azpi izango naiz, eta basakabira joango da bere lagun rockerekin. Laster denboraldi berria grabatzen hasiko gea, así que adi sareetara.